platera indiarra da. Ingo ditugu pakorak. Pakorak dira barazki buñoloak. Hemen daukagu beranesa eta hemen daukagu kurria. Orduan, gehituko dugu kurria maionesari eta nahastuko dugu. Eta izango da gure saltsa. Eta dugu prest, gure saltsa. Eta orain masa prestatuko dugu. Hemen daukagu txitxillo irina, legamia, gatza, nahastuko dugu pixkat eta ura gehituko dugu, ez gehiegi. Masa nahiko lodia izan behar da. Gehiago, baina ez gehiagi, holaxe. Eta badegu masa prest. Orduan, egin guguna hemen, izango da, barazki guztia edo bota. Eta nahastuko dugu. Ondo, txeraio, holaxe. Eta nahastuko dugu. Utziko dugu momentu bat hemen eta gero multzo bat hartuko dugu eta fregituko dugu. Orduan orain hartuko dugu multzo bat eta fregituko dugu. Ja, fregituta daude, orduan paperara eratuko ditugu eta aurkeztuko dugu. Hortarako hemen daukagu platera, hemen daukagu kurri saltsa eta orain pakorak.